Kaixo, ikusiko dugu beste atal bat, eta atal hau oso garrantzitsua da, apply atala, ze hemen esplikatuko duguna pixka bat ezberdina da. Ez dauka nik uste dut programazioaren logika berdina, bai? E, template match honetan, askotan haitu gea komentatzen, bazkenian zerbaitek kointziditzen duen espresio honekin, zerbait hori ordezkatzen da XSL template barruko kodigo guztiarekin. Bueno, pues, fíjate bide hau nahi dut ondo esplikatu, eta hemen kolorekin hobeto agertzen denez, lehenbizi hemen ikusiko dugu. Vale? Orduan gaude XSLT tutorial, XSLT, W3 Schools, horren barruan tutorialaren, eta apply atalian. Ikusten duguna da hemen, adibidea, eta agertzen da, XSL template match. Orduan, lehenbizi egiten duena da, plantilla bat aplikatu. Bai? Plantilla bat aplikatzen du, eta egiten duena da, hartu erroa, eta erroa ordezkatu hemengo kodigoarekin. Eta kodigo horretan agertzen den gauza bakarra da MyCD Collection. Baina ondoren agertzen da beste hau, Apply Templates. Oso garrantzitsua da hemen sententzia hau egotea. Zer gertatzen da, espaldin badegu hemen jartzen, ez baldin bagea gero template match hau guztia jartzen, ez duela batez ondo funtzionatuko. Baiz egiten duna da ordezkatu errotikan berako guztia hemengoarekin. Orduan, hau jartzen baldin badegu MyCD Collectionekin ordezkatzea, gero ja ez dauka beste zerre aztertzeko. Hemen, apply templates hau jartzen degunean esaten nahi gena da. Bueno, zuk aplikatu jozu erroari plantilla hau, eta gero, juntzaite beste plantillak aplikatzera. Eta aplikatzeko plantilla horiek zer izan behar dira. Bueno, erroren barruan dauden gauzekin. Bueno, ja gaude katalogotikan barrura, vale? Osaten dioguna da. Bueno, pues orduan, hasi zaite orain, berriro ere aztertzen goitikan bera zuaitza, eta match Siri aurkitzen dezunean, eta ikusten dezu gaina ez dula jarri behar izan, ez da katalog Siri, aurkitzen dezunean CD bat, beste apply templates hauek egin. Apply templates select title eta apply templates select artist. Eta ikusten dezue diala beste bi plantilla. Orduan dazkagu bat, 2, 3 eta 4 plantilla. Da beste modu bat kodigoa egiteko. Badakit komplikatua dela, bai? Pixka bat logika hau ondo ulertzea ez da erresa. Dena baten egin genezake, baina ez du dena baten egiten. Egiten duna da zatika jun. Zezatu, bueno, nik nahi diot atal honi aplikatu plantilla bat. Nahi ditut arau batzuk jarri edo kodigo bat jarri hau agertzen denean. Eta juten ez zatika. Baina zatika egiteko logika hori ondo ulertu beharra dago. Orduan ingo ditugu proba txiki batzuk, hobeto ulertzen den horrekin. Bestela, foroan diskutituko dugu eta hitz egingo dugu honen inguruan, bale? Hemen, try yourself hontan, lehen esan detena, lehen biziko gauza. Gentzen baldin badugu apply templates hau, kontrolek izango dut, ikusten dezue, hemen daukala, berez generatzen dula kodigo guztia, eta egite baldin badugu, zuzenean, esan deguna, hartzen du erroa, eta errotik hanbera dagoen guztia hartu ondoren, esaten du, hori guztia horrezkatuko dut, HTML, body, MyCD collection, body, honekin bakarrik. Eta hau bakarrikan da, hause. Bai? Baina, klaro, esaten dut, ez. Egintzazu hau, eta horren barruan ere jarraitu aplikatzen plantillak. Bai? Orduan, da dei errekursibo bat bezala, hau da, dei baten barruan beste dei bat dago. Esaten duzu, hau jarri, eta gaina segi aplikatzen beste plantilla batzuk gehiago. Horrengo plantilla izango da CD. Usteet katalog CD jartzen baldin badegula ere, funtzionatuko lukela, proba bat ingo dugu. Katalog CD, eta berdin egingo luke, bale? Baina ez da beharrezkoa hau zehaztea. CD-ak daudenak katalogen barrun daude, eta egia dena aztertzen goitikan bera. Bale, orduan, esaten du, aurkitzen baldin baduzu CD bat,
egin zenezake hemen jarri baita ere zerbait, pues hemen jarri dugun bezala HB My CD Collection, pues egin dezaket Ctrl C bat hemen egin, eta jarri CD bat aurkitzen duten bakoitzean, jarri H laurekin, tamaina txikixego izateko, diska, jarriko dut zerbait horrela oso simplea, bale? Eta orduan, zer aplikatuko luke hor? Diska jartzen dula aurkitzen duen bakoitzian, bai? Aurkitzen duenean CD bat, lehenbizi jartzen du diska. Eta gero esaten dio, eta gero segi aplikatzen plantillak. Baina ez da, hemen ez du zehazten, jarraitu aplikatzen CD barruan plantilla bat edo ez esaten du, CD-ren barruko elementuak diala title, artist, price eta lo que sea, esaten du aplikatu plantilla bat title elementuei. Eta beste bat artist elementuei. Eta horretarako gero egon behar dira. Hemen title eta artistentzako beste bi plantilla sortuta. Bale? Logika pixka bat berezia da. Bai? Nik ustet igual. Hemen egongo balitz goazen probatzea. Mira, abidez, hauken duingo dugu, bai? Eta ikusiko dugu ea ze gertatzen den. Denak eduko dugu. Parrafoa eta guzti. Diska eta gero ez du aplikatzen. Eta template match title. Zetikan dagolako CD-ren barruan, pues igual egin dezakegu hemen jarri catalog CD eta title. Eta igual honekin ez dara. Ikusten dezuena da pixka bat, komplikatu egiten dela gauza, bai? Osea, ez du aplikatzen plantilla ikan, ze CD-aren barruko guztia ordezkatzen du honekin, eta ez du jarraitzen plantillak aplikatzen. Agian, hemen apply templates hau jarriko bagenu, agian ingo luke. Probatuko du. Eta orduan bai egiten du. Bai? Ikusten duzu azkenian, honen barruko elementuei jarraitu aplikatzen plantillak. Eta aurkitzen duenean elementuren bat, aplikatu egiten du. Bai? Orduan, baina bakarrik, baina agertzen da, barruko guztiei, elementu guztiei, aplikatzen diela plantillaren bat. Eta batzuk daukate zerbait izazuta eta beste batzuk ez. Orduan, logika pixka bat ulertzeko aplikazioena, nik uste egintegula nahiko adibide konplexua, eta hemendikan aurrerako galderak edo zalantzalen badituzue, hoberena da probak egitea, hemengo kodigoarekin, eta zuek ikustea ze aldaketa dagoen gauza bakoitza egiten degunean. Eta bestela, galdetzea, lehen esan dugun bezala, foroan. Orduan, atalau oso garrantzitsua, mesedez, emai duzue errepaso bat, ikusi bidea behin baino gehiagotan, dana dalakoa, baino hau ondo ulertzea gustatuko litzaiguke. Bale? Mil esker entzuteagatikan, nahiko txapagotea izuet, urrengo baten jarraituko dugu. Gero arte.